Gobernu honeko eta berrikuntza politiko sozialeko zuzendaritzak 2023 eta 2027 legegintzaldi honetan martxan jarritako eta udalei zuzendutako prestakuntza ekimena edo programa da hain zuzen ere bide laguntza. Horrek ekarri gitu gaur honea, zeren gaurko saio honetan helburu nagusi izango da lehenik eta behin 2025 egin dugun lanaren berri ematea eta berri emango digute praktikatu edo praktika hori martxan jarri dutenak eta horren bitartez sortutako ekimenak izango ditugu hemen gaur entzun gai. Eta Irunek aipatu duen bezala arratsalde partean ere, printzipioz 2026 edizioari buruz ere hitz egiteko aukera izango dugu. Guzti hau gehi Gipuzkoako Eskolerikaren aterki nagusi horren azpian sartzen da, urtean zehar antolatzen ditugun beste hainbat formakuntzez gain. Gaurko saiora, printzipioz, deitu zaituztegu zuekin, udaletako ardurun politiko eta teknikoekin harremantzeko daukagun gure ohiko organoaren bitartez, eta da erakunde arteko espazioa. Gaurkoan hemen, udaletako ardurun politikoak, arduradun teknikoak, era berean baita ere printzipioz proiektu zehatz batzuetan partaide izan zituztegun herritar edo elkartetako arduradunak, eta baita ere gurekin formakuntza honetan, aktiboki formakuntza hori eskaintzen eritu zaretenak zaudete. Eta eszenatokio aprobetxatuz, printzipioz, Irunek aipatu dugun Aldundiko plan estrategikoarekin lotuta dagoen trakzio proiektu baten inguruko berri eman dizuet, lankidetza eskaera bat dijoalako berarekin batera, eta da, elkartegintza trakzio proiektua. Orain dela urte bete hasietako proiektu bada, helburu nagusi atzetik handaukaguna da, printzipioz, epe motz eta epe ertain batera lurraldean, Gipuzkoan, elkartegintza da gizarte zibila antolatu sendo bat izaten jarraitu nahi duen lurraldea izateko, elkartekin batera abian jarri behar dugun proiektu bat, jakiteko zein diren lan egin behar ditugun urratsak, hobetu behar ditugun urratsak, eta elkarte horiek sendo mantendu ahal izateko daukagun proiektua. Eta hemen zaudeten guztiok, edo zuetako askok oso ezaguna daukazute, elkartek harremana aldundiarekin, jaurlaritzarekin izan dezakete, baina elkartek naturalki harremana udalekin daukate. Udaletako arduradun politiko edo arduradun teknikoekin. Bere egunerokoan hor gabiltza. Eta esan bezala momentu honetan urte amaitu horretikan gabiltza proiektua bera definitzeko garaian, eta gero egutegi bat egiteko osmoa daukagu 2026-2027 landu nahi duguna, eta egutegi horretan lantalde batzuk sortuko ditugu, helburu batzuk iristeko, helburu batzuetara iristeko, eta lantalde horietara txertatzeko lankidetza edo laguntza eskaera egingo dizuegu udaletako arduradun nagusiki teknikoengana hurbildu nahi dugulako. Lanketa tekniko baten bidez, Aldundiko arduradun tekniko politiko batzuk ere egongo dira, eta lurraldean oso alor desberdinetakoak diren hainbat elkarrekin lan edo lankidetza bat eskaintzeko asmoa daukagulako. Orduan, datozen hilabeteetan atejoka joango gatzezkizue, eta zuen lankidetza eskatuko dizuegu, esan dugun bezala nagusiki teknikoa. Baina hau esan da, bariz ere zentratzen gara, beraz 2 minutuak ondo aprobetxatu ditut, baina hau esan da, gaurko saioaren muinara edo zer izango dugun azalduko dugu. Lehenik eta behin, gaurkoan, goizean nagusiki herri ertain eta handietako arduradunekin lanketa egingo dugu, eta goiko saio horren harrera edo irekira egiteko gonbidatu dugu Xabier Godaz, gero bere aurkezpen egingo dut, Bartzelonatik edo Kataluniatik dator, bere aurkezpena gero egingo dut, eta esan bezala goizean, 4 herrietan egindako praktika konkretu batzuen berri jasoko dugu. Binaka izango dira, bai Tolosa, Aurrena eta Pasaia, bereik garatutako 2 esperientzi, kafetxoa hartuko dugu, eta ondoren joango gara Legazpi eta Donostira. Bazkaldu eta atxaldean herri txikia datoz. Herri txikiekin ere, hemen ere, sarrerako hitzaldi bat eleukiko dugu, kasu honetan Naparrora joango gara, Naparroko Zirauki eta Maineru herrietan elkarrekin aurrera abian jarri duten proiektu baten berri izango dugu, eta gero lurraldeako 2 esperientzi kontatuko dizkigute, bai ikastegietan garatutakoa eta baita ere itsasondon Mutiloan garatutakoa.
Orduan, saio trinkoa, saio mardula, jende asko entzuteko aukera izango duguna, eta espero dugu guztiok ikasteko aukera ere izango dugula. Hau guzti esan da, eskertzen txanda, justu Xabi aurkeztu horretikan. Lehenik eta behin eskertu hemen zaudeten guztioi, eskertu ere, lehen aipatuko bezala erakunde arteko espazioaren kudeaketa eta dinamizazioa Eluiar etxearekin egiten dugu, eta hemen gaurko saioak gideatuko duten Eluiarreko kideak Idurre eta Leire hemen dauzkagu, gero bereik hartuko dute dinamizazio guztia, beraz zuei mila esker. Eta uikari ere bai eskerrak eman. Azkenean, udako ikastaroak normalean ekaina eta irailean ospatzen dira, baina azken urteetan ariketak egiten ari dira, 3 hilabete horietatik kanpo gelditzen diren beste hilabeteetan ere interesgarriak egokiak izan ditezkeen espazioak sortzeko eta horietako bat ere da, beraz, eskerrak uikari ere zentzu horretan. Eta nola ez, gure zuzendaritzan, saio hau antolatzen buru belarri aritu zareten lantalde guztiari, aldez aurretikan zorionak, badakigu ondo aterako dalata. Bueno, hau esan da. Xavier Godás. Ahora ya te puedes quitar la traducción porque vamos a hacer en castellano. No, es que lo tengo en castellano, o sea que mejor directamente. Más que nada, si no me metes en un compromiso de hacer la traducción. O sea que... Bueno, Xavier Godás es doctor en Sociología, especialista en acción colectiva y políticas públicas. Es consultor en estas materias y especialmente en el ámbito de la organización comunitaria como palanca de cambio del entorno urbano y el desarrollo local. Dispone de una larga experiencia que se mueve entre lo técnico y lo político. Uztarketa hori interesantea da. Jefe de gabinete en el ámbito de la acción social en el Ayuntamiento de Barcelona entre el año 2003 y el 2011. Alcalde de Vilassar, un municipio de unos 10.000 habitantes, municipio que está en la comarca del Maresme, entre el 2011 y 2019. Director General de Acción Cívica y Comunitaria de la Generalitat de Cataluña, entre el 2022 y el 2024. Es autor de libros como Política del Disenso o Fer Política en el Imperi del Yo. En este momento está trabajando directamente como dinamizador, conector, él lo explicará exactamente mejor, tiene una asesoría que también tenía antes de meterse en el mundo de la política y una vez que lo ha abandonado lo ha retomado y la verdad que tiene experiencias muy interesantes. Beraz, nire aldetik eskerrak eman etorri zareten guztioi, y Xabi, te toca.